Kaixo egunon, ongi etorriak Errepresaken telebistara. Gaur, Ukabila taldeak, haien azkeneko kantaren bideoklipa grabatzen ari dira hemen Etxebarriako parkean. Kanta nun zaude deitzen da eta aurtengo Errepresakeko kanta izango da. Orain saiatuko gara haiekin hitz egiten ea sorterik badaukagu. Bueno, egunon, hemen gaude Ukabila taldearekin, zelan zaudete? Ondo, listo. Bueno, noiz hasi zineten jotzen? Ondala 2 urte hasi ginen, apur bat gure estilora, da hemen gauz 2 urte da gero. Posi, gure dugun egiten, gure dugun egiten deskuena, da, prez gehiago egiteko. Eta zein da zuen estiloa? Estiloa, rock iten dugu, baina rock euskalduna, ez dugu definituta estilo bat. Ez dago, orain gauz maketa grabatzeko hor gauz asmoz, abestiak prestatzen da hor jaba inotetzen da gutxo gure estiloa, estilo berria. Eta noren entzaiatzen duzue? Bilborroken nauz gela bereziak entzaiatzeko, insonalizatuta, eta hor entzaiatzen dugu, astero. Hau aukera paregabea zuentzat, ezta? Bai, paregabea, Euskal Herrira zabaltzeko, gure musika bai, eta gu ezagutzeko, lehen esan duen moduan, oso posik, eta posik beterik. Utziko dizuegu jarraitzen, eta ondo pasa eta sorte hon. Bueno. Bilboko kaletan tanta kageria, gitarra doinu bat, mila harrikada jasantakoa, gure hitza bizilada. Egunon, Etxebarria parkean gaude, egun hotza egiten du, baina eguraldi ona dago, eguzkitsu dago eguna, eta ikusten duzuenez, jendea paseatzera ateratzen da, eta Ukabila taldea begiratzen geratzen da, bideoklipa grabatzen duelako. Nun dago, nun zaude, gure Euskal Herri maitea. Zure lagunak dira, seme alabak? Seme bat daukator. Bai, Kanta horretan bai. Eta harro du. Oso, harro. Eta oso pozik hemen ikusteaz bera gainera gozatzen dute, musika egiten eta oso pozik.